Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon entzule, Ameriketako Estatu Batuetako gobernuak koronavirusaren aurkako txertoen patenteak bertan behera uztea babestu du. Hala iragarri du Catherine Tai Ameriketako Estatu Batuetako kanpo merkataritzako ordezkariak, salbuespenezko egoerak salbuespenezko neurriak eskatzen dituela argudiatuta. Munduko Osasunaren Erakundeak erabakia txalotu egin du eta COVID-19aren aurkako borrokan mugarri izan daitekeela esan du. Pfizer, BioNTech eta Moderna enpresen akzioek nabarmen egin dute bera Wall Streeteko burtsan. Txoin. Amerikako Estatu Batuak osasuna diruaren aurretik jarri dute? Ze? Ze aida gertatzen? Juri hemen harrituko zaituen beste datu bat. Osakidetzako ia 2000 langilek uko egin diote COVID-19aren kontrako txertoa jasotzeari. Orotara langile guztien 4,55% erabaki dute ez txertatzea. Naiz eta datuek erakusten duten, txertoek kutsatze kopurua eta gaixo larrien kopurua murriztu egiten dituztela. Osasun langileak txertoaren aurka, berriro diot, ze eta ze ari da gertatzen? Ba dena hankaz gora dagoela. Lehen, kafea nire eskuetan utzi, dena giratzen zenuen hankaz gora gustora sentitunen di. Nizure gainean ta dena hankaz gora, zuniri begiraka jagorri. Ba, COVID Urkullu nahiko triste zegoela. Bai, rebilek traizionatu egin zuelako eta bere planak erabidei kontatu zizkielako. Edo gezurra santzuelako. Urkullu gerora esan baitzuen ez zuela rebilarekin hitz egin. Ba, orain rebilak barkamena eskatu du. Geizki ulertu bat izan omen zen. Rebilak ohar batean azaldu duenez, prentsaurreko batean egintako adierazpenak WhatsApp bidez jaso zituen mezu batzuen interpretazioa izan ziren. Guk ere mezutxo bat daukagu zuretzat Rebila. Kontakatilu! Konta, beti gezurrak ezate, jatzatu inor sinisten, beti gezurrak ezate, jatzatu inor sinisten. Bueno, baina utz dezagun ja koronavirusa eta has gaitezen efemerideekin. Gaur maiatzak 6, Pasaitzaren munduko eguna da. Pasaitzarena? Bai, maiatzaren lehen ostegunean ospatzen da. Data horren helburua da erabiltzaileak kontzientziatzea gako seguru eta sendoak ezartzeak duen garrantziaz. Wow, zegun ziragaragarria. Ez zeon beste aspergarrigorik, ezta? Bueno, badago beste nazioarteko egun bat, gaur dietarik gabeko eguna da. Mary Evans jaun feminista britaniarrak sortu zuen produktu dietetikoen kontsumoa sustatziaz arduratzen diren enpresen aurka borroka egiteko. Hau askoz gehiago gustatzen zait. Rebañando el cuenco luego no hay que fregar, con la nevera llena dame pan y dime tonto. A dietas, de dietas, panceta en la ensalada. A dietas, de dietas y que no sobre nada. Ba, hemen doa efemeride bat. Gaurko egunez, 2004an Friends telesaia amaitu zen. 10 denboraldi izan zituen oraindik ere sekulako arrakasta duen telesaiark. Eta badakizuen nola amaitzen den? Spoiler! Alerta spoiler! A ber, duela 17 urte amaitu zen. Ez dut spoilerik. Vale. Baina, a ber, bakizu zein den telesaiako azkeneko esaldia? Joango gara kafe bat hartzera? Hoi da! Beraz, Rachel, Monica, Joey, Chandler, Ross eta Phoebe gonbidatuta zaudete bigarren kafera. No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you.
Friends telesailean protagonistez gain beste aktore famatu asko agertzen dira. Brad Pitt, Julia Roberts edo George Clooney adibidez, azken honek 60 urte betetzen ditu gaur. Clooney estatu batuetako zinema aktore, zuzendari eta gidoigilea da. Izeneko telesaioari esker ezaguna egin zen. Hortik zinemara igaro zen eta arrakasta are handiago eskuratu zuen. Orain, filmak zuzendu eta kafe makinen iragarkiak egiten ditu. Ilirenak? Ez, beste batenak. Pasando. George, orduan zuet zaude gonbidatuta bigarren kafera. Bueno, ala ere zorionak, Nik duela gutxi ikusi dut Clooneyk aktore gisa egindako azken lana. Catch 22 deituriko telesaia. Wow. Nik telesaia ez, baina 1971ko izen bereko pelikula, bai, Mike Nicholsek zuzendua eta Orson Wellesek antzeztua. Gaurko egunez jaio zen Orson Welles, film zein antzerki zuzendaria, aktorea eta ekoizlea. Inoizko zinema zuzendari hoberenetarikoa da, izan ere berea da Citizen Kane, askorentzat historiako film honena. Citizen Kane was king. Boy, Citizen Kane. Eta berak egin zuen Touch of Evil filma. Kritikari askorentzat zinema beltzaren aro klasikoko azken film handia da. 1983an filma kulturalki, historikoki eta estetikoki adierazgarritzat jotzuen Amerikako Estatu Batuetako Kongresuko liburutegiak. Badakizu zeinen filmeko protagonistetako bat? Marlene Dietrich. Eta gaurko egunez zendu zen Dietrich anderea aktorea eta abeslaria izan zen 7. arteko mitoetako bat. Vor der Kaserne, vor dem großen Tor, steht eine Laterne und steht sie noch davor. Dort wollen wir uns wiedersehen, bei der Laterne wollen wir stehen wie einst. 50ko hamarkadatik aurrera, Dietrichek murriztu egin zuen bere jarduera zineman, eta nazioarteko birak egin zituen kabareteko eta antzerkiko aktore handi gisa. Oso aproposa izango litzateke gure arte eszenikoen tarterako. Bai? Eta gure gaurko gonbidatuko bai aproposa, kafe hutsa tartean, Miren Gaztañaga aktore handia elkarrizketatuko du. Simon Fuchsekin hitz egiteko aukera izango dugu laburbirari buruz eta berak zuzendutako Nire eguneroko maitea film laburari buruz arituko gara berarekin. Eta Oianak agenda prestatu digu. Ostiralean zer gertatuko den ez dakigu, baina badazpada ere zuek entzun adi-adi eta apuntatu astebururako planak. Eta gainera, Maria Romero Laspiurrek arte lantegi batzuk aurkeztuko dizkigu. Eta horren arira Josune Urrutia elkarrizketatuko dugu hasi me beo edo honela ikusten dut nere burua tailerraren arduraduna. Azkar, hasi ingo gea. Bagoaz, entzule maitatu hori, maiatzak 6 ditu gaur, eta osteguna da, ongi etorri, bigarren kafera. Zuekin, Oiana Maritorena, genbe. Atxaldeon. Ondo zaude foko agertu? Eargi nago. Horrela dago, Oiana, berotuta. Argi agertu delako. Argi agertu ez, baina pixelak ditu aurpegian, nire ordenagailuan behintzat alax ikusen zaitun nik, Goiuri. Nik zu, ikusi zaiot pixelatuta? Nik zuek. Ai, ama! Goiuri ez eiza arandia eta esan behar nuen pixelaren anderea, baino ez, bera ez denak. Baino arratsaldeon. Arratsaldeon! Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 206 du, arratsaldeak 4 eta 9. Maiatzak 6, 3 eta segituan Maria Romero Laspirren laguntzaz 4 izango gara. Ongi etorri guzti, bigarren kafera.
Maiatzaren 6ari behar bezala heldu beharko diogu, eta hortarako egunero legez guk maite duten tartean murgiltzeko beharra badugu. Jana Maritorena, zina zure maite duta? Begira, gaurko egunarekin ez dijoa bat, ze gaur sekulako eguraldi politxa daukagu, eguzkia hemen berotasuna, baina nik maite ditut, noizean behin, ni lanera txirrindaz joaten naiz normalean Donostian, eta gainera zortia dakat, kontxati, txirrindaz, goizian, goiz jutearen zorte hori. Baina batzuetan igual txarra da honean, oinez juten naiz. Eta badakizue orain txirrindan ezin direla aurikularrak eman, debekatu intzuten. Garai batean, musika entzuten nuen hori da. Eta orain ezin da, ordun batzutan falta motatzen da, musikarekin lasai pasieran jutea. Eta lanera juteko egun euritxu hoietan, zu txubaskeroarekin eta musika entzuten jutea kontxatik plazer bada. Eta maite dut gainera, baldin bada entzuten duzuna bestia, zure lagun batek egin duen. Eta momentu hori, izugarri politia izan zen duela gutxi bizi izan nuen, eta behin da berriz gaina buklean abesti bera jarri nuen, eta eskerrik asko momentu jengatik, Inigo. Ari nintzen imaginatzen, Oiana goizean eguzkitan, kontxatik, biziletan, Woody Allenen pelikula batetik atera da bezala. Hori ere maite dut egia esan. Goiuri, zina zure maite duta? Nik maite dut topatzezeanen langile hon batekin eta sentitzen dezunen erakunde publikok benetan zuri laguntzeko daudela. Wow, ze zaila, Ze zaila. Baina bai, sentsazio ona da, Ez da askotan gertatzen, baina gaur gertatu da, gertatu zait. Udaletxeko langile batekin egon naiz, gauza batzuengatik, eta asko lagundu dit, eta gainera oso jatorra izan da, eta atean naiz udaletxetik, pentsatzen, ze udaletxe hona daukagun herri hontan, ze benetan lagundu diate, eta esperientzia hona izan da, eta hala behar luke, baina askotan ez da izaten. Eta orduan gaur motibatu naiz, eta hori maite dut. Ze ona. Nik maite dut instrumentu santu hau, akordeoia, eta gaur, naiz eta hor badiren emazalantza, nazioarteko akordeoiaren, munduko akordeoiaren eguna da. Ni soinu jolea naiz, hainbat instrumentu jo ditzaket gaur egun, baina lehen instrumentu akordeoia izan zen, eta hori gogoratzea gustatzen zait. Eta egun politia gaurkoa, benetan niretzako garrantzitu izan den, ere bizitzan eragin asko izan duen instrumentu batentzat, eta horrexegatik gaurko saioa abiatzeko, Iñaki Dieguesen Inpostoreak fandango iskutatu xamarra hau aukeratu dut, entzuleren batek gogoratuko du, baina gehiagotan entzun dugula, ze kantu benetan ererra da, eta musikari handiekin, hor Pascal Gain, Igor Telletxea, ez dakit, Ritxi Salaberriaren bajuak, jende asko hartu du parte hemen, eta benetan lan ederrau. Maite dut akordeoia, eta tartek akordeoia jotzea ere bai. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
Akaso Maria Romero Laspierrek uste zuen libratuko zala. Baina, gara izara, zure maite dut ere botatzeko. Bueno, lehenik eta baina arratsaldeon ongi etorri, Arratzaleon. Pentsatu alduzu zure maite duta? Bai, azkenengo momentuan, baina bai. Nik maite ditut Udaberriko gauak Donostin. Gauak edo, arratzalde gauak. Egia da sorte badakagula Donostin bizi garenok lanetikan atera eta jonal garela eguzkia ikustea, Iluna barra ikustea itxasuan. Eta, izaten da superpolitxa, gainera eguraldi superona da bilitzen, orduan bada kriston pakea. Jun, ondartzan eseri, igual latita batekin, ontsenek ezin dugula kontsumidu tabernetan 8:00 aurrera, pixkat ilegala, baina, 8:00 ateratzen garen lanetik. Latita de sardinillas, esaten zen. 8:00 ateratzen garen lanetik, pixka komplikaua da, gagu. Orduan, hori ondo dago, eta piknik batein. Ze ondo, aukera ona da. Eta mendik faltan mozatzen duguna batzutan. Guk egiten dugu, Tolosa nahi ez, izaskunera igo eta hangoitik eguzkia pixkat alturana jarrita luzatu egiten da. Eta Tolosa itzaletan dagoenean, izaskun goik alde urtean oraindik eguzkia ikus daiteke eta ederra da, baina desberdina. Desberdina, baina politza. Oso politza, bai. Beno, aurreratu dugu lehen ere, artelantegin inguruan aritu behar genuela, Maria Romero Laspiurrekin, artelantegiak, tailerrak, azken finean, jendeak arte esparru ezberdinen inguruan ikasteko proposamenak, edo horrelako zerbait dela esango genuke, Maria? Bai, hori da, azkenean, gero eta gehitxo hasi dira itzen, aktibidade ezberdinak, museoek eta, kultura tokiek gerturatzeko ezagutzak, artea eta publiko gehiago hori, ez? Eta egia da, azken urte hontan dakagula inbeste restrikzio talan, nik uste dut bilakatu diala aukera batzuk plana egiteko, bai familiakin, pikotearekin edo lagunekin bai, aukera moduan, ez? Azkenean ez dakat astebururako plana, ezin gara urten igual zure herritik edo iritikan, ze aukera dakaguz. Eta badauz alako aukera gero eta gehiago. Eta nik uste dut, nire kasuan adibidez, inditu dela nahiko lantegi, askotan etortzen dira familiak, ama alaba, edo lagunak, edo bikoteak, badau pixka danetikan. Aurrekoan koinatuak etorri zian. Bai, kuriosoa da, ez? Azkenean, plana da, bi eri interesatzen jake, eta goizian, zerbait egiteko, edo arratzalde baten, aukera paregabea da. Eta hori, eta azkenean ikusten da, gero eta gehiago mugitzen dela tailerren asunto hau. Proposamen batzu botako ditugu, adibidatzi helduko digu. Hori da, nahi neban hasi pixka bebai esaten, danak ez direla tailerrak, badaudela proposamen desberdina bebai. Guggenheim museoak adibidez egiten duena da bizita gidatuak eta horrekin aperitibo batekin lotu. Orduan zuten zara izen dozu bizita gidatua eta gero bermuta, txorizo edo patata batzukin hartu edo pintxo batekin eta danapak berdina. Ui, ze interesgarria. Maria, bakizu gaur dela dietari gabeko eguna, nazioarteko eguna. Bai. Benetan? Bai, nola benetan, esan duta. Ja, baina ez dut ulertu. Ez nekin olako egunik zeuan, inventatzen dute edo zer gauza. Baina, hau, ez izango litzateke, Maria, baduzu kuadrillan lagun pare bat, oso artezaleak ez direnak, eta zuk eraman dituzu olako plan kolektibo bat egitera ez, besetan gertatzen zaigu beste hoi. Igual, kuadrillakoek umea dauzkate, eta ume plana egiten duzu pixkat kuadrillaren hobe beharrez, pixkat kontran ez, museo batera joan nahi duzu, eta itzakia izaten da, bermuta eta txoixu pixkat aterako digute, eta horrekin ja... Hori da, guztiz, nik uste dut honek erakartzen dagoela jende asko, horregaitzi, goitzeko plana inda dakarelako. Eta gira da gainera, bihar estrenatzen dute Guggenheimean erakusketa berria, Los Locos Años 20. Ze ona. Bai. Ona, ze gogo, ze interesgarria. Bai, ontzen ditugun beste 20. urte eroak. Horrek esan nahi du, eta heldu genion saio hontan, Kandinskiren inguruko erakusketa amaitzen dela? Esango nuke baietz. Bai, ezta? Esango nuke aldatzen dutela hau Kandinskiren gatik edo. Eta kaso solapatzen dira tarte batean?
Olafur. Eliatzonen erakusketa, nik uste dut bukatu zala ja. Orduan, bai. Akaso hau txertatuko da eta Kandinskiren are laiztera maituko, ez? Hori da. Bai. Eta hori, nik uste dut horlako plana, azkenean gero eta gehiago ikusten direla, ez? Museoetan, alternatiba desberdinak gerturatzeko jendia. Adibidez, Itsas Museoan Donostin bai, egite dutena da, umientzako aktibidade desberdinak, eta badakate erakusketa bat dela interaktiboa. Joku bat moduan da, eta orduan umeek ikusten dute erakusketa, disfrutatzen dute erakusketa, ez da erakusketa, da esperientzia moduko. Itzen, gero noren inguruan, alberdiak saltxan edo nola zan proposamenura? Alberditarrak saltxan edo los alberdien su salsa olako proposamen bat egin zuten, eta eurekin itzen genuen eta galdetu genien pixatonen inguruan, eta enekin zen noiz izango zen berriro, ze hori bai da horrelako proposamen interaktibo bat, konkretuki data batzutan gertatzen dena, ez? Ez joan eta gerta egin eitekena, bale. Erakusketa permanente bat moduan da. Eta junan zara umiekin, eta, umiek edo, gu bai junal gara. Hoi galdetu behar nun. Ez daka, zer ikusik, baina, gehiago dago igual enfokauta umientzako, eta da... Pasaporte moduko bat dute, eta aukeratu behar dute zer eraman, eta zer ez, maletan, bai, aritu ginen. Maleta bat, hori da, ez azkenean inbio dutena da, dakate erakusketa bat, Leopoldinarena, dela, bidaia, eslan da, inmigrazio edo emigrazio bidaietakoa, eta, klaro, honek egiten duena da simulazio bat moduan. Orduan, zueltzen zara Donostira 2080 urtean, edo, futuruan, eta supone Donosti dela herrialde bat da ona ziko-zikoa. Orduan, junbia zara beste herrialde batera, eta hartu bia dozu maleta. Eta maleta hortan, sartu bia dituzu elemento batzuk. Eta gero ja dira dana probak moduan. Baina hori da, edo zein momentutan joan. Bale, ez da izatik niri buruan sartu ditzaidan behartzula itzordu konkretu bat. Itsas Guggenheim Museoa Bilbon aipatu dugu, Itsas Museoa Donostian portu ondoan dago oso eraikin berezian, horre ontzi baten ezurdura hori mantenduta, eta bertan Leopoldina Rosaren erakusketa badago, esango nuke 2 mende atzera egin behar dela Leopoldina Rosaren bidai hori kokatzeko, ez da? Dia, itxen dute paralelismo bat, gaur eguneko imigrazioak eta gara jortako imigrazioekin. Eta barku hartan Leopoldina Rosa euskaldun asko izan ziren, batzuk iparraldean ezin untzi hori hartu eta gero Pasaien hartu zutenak, eta badira hor kontakizun batzuk, eta hor bueltaka ibili zirenak. Eta okerezpa naiz, Iparragirre ez altzen barku hortan ibili. Edo loturaren bat badago, Iparragirre kantuilaekin. Junin beharko nahi ikustera erakusketan. Benetan interesgarriak nik ikusi nuen horre itzalditxo bat. Jumbia gara. Bertan proposamen asko, eta bereziki interesgarria hori gaztetxoenekin ere egiteko, jolas interaktibo moduko hori. Ze pedagogiatik eta oso ondo ulertarazten die gazteenei, migrazio prozesu hauetan zenolako dramak eta zailtasunak sortzen zaizkien batez ere umeei, ez, eta aukeratu behar da zer eraman zurekin eta nola egin eta hori da, superinteresgarria iruditzen jata, bai. Beno, eta helduko diegu lantegi konkretuago hauei, tailerra hauei, hor ja, gauzak egin behar dira, ezta? Zure aldetik edo. Bai. Beti ez dira egin behar gauza, da esperientzia, bizi. Ez dakit azkenean hori da. Ikasi, gauzak ikasi. Eta bai, badaude gero eta gehiago, museoetan, elkarte kulturaletan eta bar, lantegiak, edo zein publikotan tantzako. Eta, nik aipatuko ditut gutxi gora bera 3-4 zentro, gaur, baina, bakoitzak bebai, gero, beran herrian edo inguruan, segurazki topatu alditula gehiago, Euskal Herriko herri guztietan, seguren hau, tailerrak egiten direla. Lehenengoa aipatuko dut Kutxa Gunean egiten diren lantegiak. Kutxa Gunea Donosti eta esango nuke, dago justo Txillidalekuren onduan, hori zona hori zelan da? Hernani, hor dago. Ze bestaletik Añorga izango lizatek, baina hori Donostiaren zati. Baina nik uste Hernani eta... Añorgatarrek entzute bazaitu, Donostiaren zati, gero Añorgatarrek ez dute ala sentitzen, baina Donostien badago mugimendu independentista mordoa, ze
igeldok badu oso sendoa eta serioa, baina antibotar batzuk ere esango dizu beak ez diela Tunela donostiarrak. pasatzia donostira hori ez, betikoa. Ba, pixka eta islauta badago, ze. Bai. Nien nahi joten isainoiz, antigora. Luzietzen jata bidea, ez dakiz eba, baina bueno. Baina, bueno, hori, bueno, dago Hernani, nik ez dakit Hernani ala Donostian, ze Miramonetikan gertu dago, bai, orduan, bueno, hor tartean. Eta hemen egiten dira tailera asko, naturaren babesa, babesteko, ez? Moduan, pixkate interes naturala dutenak edo. Baina, bai, badaude artearekin lotura duten lantegiak. Badago, artista bat, lorak egiten dituna, bueno, lorak edo zentro floralak, baina baita bitxigintza egiten duena, dela Idoia Lizeaga, eta berak, bueno, askotan ematen ditu lantegiak bertan, ni egon nintzen indala gutxi lantegi baten lora sorta bat egiteko bertako inguruko lorak batuz, eta bueno, nik uste pasau genuen arratzaldi paregabean nietan nire lagunak, egia zan oso ondo egon zan. Eta, bueno, ontsen, oingo ostiralian, ematen du beste ikastaro bat, lorekin egindako bitxigintza ikasteko. Supongo egingo dituela, bertako inguruko zelaietako lorak hartuz, bitxiak sortu. Txikitan egiten genuen moduan. Bai. Ez dakit, bueno, bera igual batzutan aurrekoan ekarri zegoen beste material bat, ez? Baina, bueno, egia da, inguruan ditugun gauzekin, erre sortu ditzakegula beste, bueno, bitxiak edo lora sortak, ez dugunak imaginatzen egin aldirelak, Gero bebai badaude beste batzuk ikasteko ehun artea, edo ehunarekin sortutako artea, estanpazio botaniko adibidez, eta horiek Ana Basterrikak ematen ditu, bebai hilabete hontan dira. Hilabete hontan nahiko lantegi desente dauz. Ez dakit udaberria. Aprobetxa hoitzen dutela, gero igual udan jaisten da pixkat aukera, baina, bueno, nik uste direla, hemen ematen dituzten lantegiak, dira oso interesgarriak, azkenean, espazioa oso politxa eta ez dakit naturarekin bat egiteko toki bat, eta arratzalde paregabe bat lagunekin edo familiarekin pasatzeko, nik uste dut aukera, ez dira oso garetiak, beraz, oso ondo dauzela, uste dut. Ai, zer gertatuko da ostiralean? Ze ikusten ari gara eguneko webgunea, eta hemen ikusten dut ikastaro hau, egun artea, estanpazio botanikoa Horizon Megami, eta jo nahi de. Larun baten da, goizoko amarretan. Baina baimena auki dezakezu, Juri formakuntzara bazoaz, bai? Hori da. Bai, lantegietara basoaz eskatu aldozu egiteko. Eta bestela reportaje bat dijoran kaferako. Hori da, reportera moduan. Horizon Megamia zer den ikasteko. Eta gero guri azaltzeko. Perfecto. Hori da. Bai, igual bai apuntako nahi zurekin Juri. Super itxura hona dauka. Barkatu, Marianito dao? Hau uste dut arratzaldez dela. Ez, egun osua. Egun osoa da. Egun osua, bueno, Marianitu ardian. Eta, bueno, hemendikan pasatuko gara Artiumera, cambio de chip, pixkat, naturatik artera. Eta, bueno, Artiumek egiten du hilabete honetan bebai serigrafia tailer bat, Antonio Ballester Morenorekin, dinamo, bueno, sormenen espazioan, dela azpeitzin. Osa, enzi, tailerra ez da Artiumean. Artiumean, hori da, antolatzen du, baina espazio, dinamoko espazioan da. Azpeitzean. Eta, bueno, oso interesgarria da, azkenean Antonio Ballester da artista bat, nahiko ezaguna estatu mailan behintzat, arkon eta galeria desberdinetan erakutsi du beren lana, La Casa Encendidan bebai, eta, bueno, berak egiten du lan koloreko plano desberdinekin, eta, bueno, nik uste oso, bueno, interesgarria izan aldala ez, berakin tailer bat egitea eta teknika hau ikastea eta beran lana ezagutzea, ez da holako aukera askorik. Eta, bueno, guai dau, artera hurbiltzeko. Ez ba, denbora Wilco entzunga, Bai, ni sarreran itxuan Wilcontzako eta berriro kanzelatu dute kursalian. Bigarren urtez, oza. Urren gordian, a ber. Urrengoan kartelekin egon zede Wilcom. Eskerrik asko puzela. Wow.
Beno, eta badugu beste bat oraindik, Gipuzkoa inguruan, Bizkaiara salto egin aurretik, ze handik ere baditugu beste pare bat proposamen. Bai, urrengo proposamenak Medialaben da kaleran daude. Medialabek bete egiten ditu, saiatzen da egiten artea, diseinu eta teknologia batzen dituzten lantegi desberdinak, eta inguan egiten duena proposatzen digute atlas inprimaketa eta kombinazioa. Laser mosketa plantxak edo 3D inprimagailuekin egindako piezen bidez, erliebearen garatutako eta eskuz inprimatzeko beste baliabide batzukin litografiasko estampazioak egitea. Hau izango da, teknika grafikoak eta teknologiak ematen digun herramientak erabiliz estampazioa egitea. Eta, kuriosoa da, azkenean litografia beti da edo zurezko xafla bat tailatuz gero estampatzea, lito, estilografia da hori, lito da harriarekin markatu. Baina, gutxi gora bera teknika kantzerakoak dira. Material desberdinak erabiliz, baina, eta oinguan izango dira, xaflak edo xaflak izango dira, enbede tailatutakoak eskuz, irudean imprimatuta, edo laser mosketan bidez eginda, eta gero horiek estampatu egingo dituzte. Eta orain bai, 15 zeharkatu eta biloruntze horbilduko gara berriro, ze anere baditugu azkuna zentroan beste bilantegi zinez interesgarriak. Bai, desberdinak, ez? Hemendikan, pixka musika eta, marrazketa, ez? Baina marrazketa desberdina eta musika, kontzeptu desberdinat, ez? Nik uste dut, bi tailer hauek, lehengoa da Rafael Martínez del Pozo musikariak emandakoa, deitzen dena, escuchando hacia una música anterior a sí misma. Izango da ariketa bat, ez musika sortzekoa, baizik eta barneratzekoa gehiago. Eta, hau emango da, ekainaren 11-tik 13-ra, eta, nik uste dut, interesgarria dela, ze azkenean, gai hauetako lantegia gutxi ikusten dira. Bereziak dira, norbaitek pentsalezake, ekainaren 11 oraindik urrun dago, ez? Adi, ze horrelako lantegietan oso jende gutxik parte hartzeko aukera izaten du, nahiko talde murriztutan izaten dira, are gehiago gaur egun COVID-aren gure paranoia edo realitate honekin, eta horrexegatik, denborarekin gabiltza gauzak proposatzen, bistazo bota diezaiezuen, eta benetan interesa baduzue izen emateko, ze bestela, gero, plim, ez dago aukerarik. Hori da. Beraz, musika edo soinu esperimentalekin, hotxekin edo jolasean ibiliko dira Rafael Martínez del Pozoren bitartez. Hori da, beste begirada bat, ez? Azkenean, ohituta gauz musika izatea, instrumentua jotzen ikastea, ez? Eta hau da, beste kontzeptu bat, eta nik uste dut oso interesgarria, ez dagunak topatzen, habitualki. Eta, hemendikan, dakagu beste tailer bat oso interesgarria dena, Josune Urrutia Azuaren eskutik. Tailer hau deitzen da, Zime Beo, eta izango da maiatzako 24an, Azkuna zentroan baita. Eta, hau da, pixkat marrazketa tailer bat, baina da introspekzio tailer bat aldi bat ez, Eta nik uste dut oso interesgarria dela bakoitzak emateko denboratxo bat bere buruari eta hartzeko denbora bat berantzako, ez? Askotan kosta bitxek jakula hartzia denbora bat, ontzen da nire denbora, nire ordu erdia edo nire ordua, nire gauzak itxeko, niri buruz pentsatzeko edo niri buruz idazteko, ez? Eta hori garrantzitsua da. Tailerren inguruan gehiago jakin nahi genuen, eta segituan izango dugu gurekin Josune Urrutia Azua bera, telefonoaren bestaldean. Josune Urrutiaren ikasketak arteari zuzenki lotuak daude. Euskal Herriko Unibertsitatean arte ederrak ikasi zituen, eta baita ilustrazioa Madrilgo arte numero 10 eskolan ere.
10 urtez aritu zen Madrilen diseinatzaile grafiko gisa lanean, eta gaur egun ilustrazio eta komikigintzan dabil. Ilustrazioak arlo ezberdinetan burutzen ditu. Editorial, liburu edota ilustrazioa behar duen edozein aplikazio. Duela gutxi, Frantziako Maison des Auteurs de Angoulêmen egonda bekadun eta emakume arte eta minbiziaren inguruko komiki bat ere burutu du. Zerrenda, zuk eta zeu ere, behin geukera ikita. Bere argitalpen esanguratsuenen artean hauek daude. Breve diccionario enciclopédico ilustrado de mi cáncer, 2017koa. Así me veo, 2015koa. Eta Breve historia del pimiento para la vida extraterrestre. Baina bere webgunea bisitatu denak badaki 100 lan egin dituela. Kari penala, zeru gorriak ore. Eta aipatu bezala Goiuri telefonaren bestaldean dugu Josune. Arratsaldeon Josune. Arratsaldeon, kaixo. Arratsaldeon Josune. Konta iguzu, nondik jaio da lantegi honen proposamena, autorretratoaren bitartez norbera ezagutzeko ideia hau? Egia esan da, gradu amaierako lana bezala jaio zen. Dela urte batzuk, hori, ilustrazioa Madrilen ikasten nengoela, jaio zen Así me veo proiektua. Gero Eusko Jaurlaritzak argitalpenak sustatzeko eta garatzeko dituen diru laguntzei esker, proiektua Así me veo liburuan bihurtu genuen. Liburuaren ideia hasieratik autorretratuari buruz ariketak partekartzea zen. Adin guztietako pertsonak bere burua marrazkiaren bidez begiratzeko, eta bueno, hori zen ideia. Horre, aipatu duzu Josune liburu hori, Así me veo. Badira beste batzuk ez, mi historia resumida ilustrada, bueno, Oiurik aipatu dezela webgunean sartu eta badago, material ugari azken urte hauetan ondu duzuna, baina bidezberdinak ere jorratu dituzu zure ibilbidean beste diseinuaren esparru batzutan. Esan daiteke ilustrazioak harrapatu zaitula eta agian zu ulertzen lagundu ere egin dizula edo nor zaren azaltzen? Bai. Marrazkia oso tresna boteretsua da. Eta Así me veo nire lehen proiektu personal edo intimoa da. Garai hartan, 2015ean oso momentu personal berezian nengoen, osasun esperientzia indartza bizi nuelako, obario minbizia diagnostikatu zitaten, eta, bueno, ebakuntza kirurgikoak, tratamenduak eta sendatze prozesuan zehar, marrazkia berreskuratu nuen. Betidanik marraztu dut, arte ederrak ikasi nuen, esan duzuen bezala, baina garai hartan marrazteko behar indartzua neukan. Nire kuadernoetan dena marrazten nuen, marrazkien bidez uste dut nire buruarekin komunikatzen eta hitz egiten nuela. Gauzak prozesatzeko eta ulertzeko tresna bat bezala izan zen niretzat marrazketa. Bai, pixkan niri, bueno, zure lanak bururakarri dezta Frida Kahloren lana, ez? Azken finean bai Frida Kahlok bera marrazkiekin espresatzen zuen, sentitzen zuen guztia, men guztiak, ez? Eta autorretratuak dira beraien tematika holan garrantzitsuena, bai. Orduan ez dakit, zuretako referente bada Frida Kahlo, zer referente da kaso zure lana burutzeko, ez? Bueno, Frida Kahlo ez da bereziki nire referentea, baina, bueno, artista askok egin dute lan bere burua marrazketari buruz ulertzeko, ez? Eta, bueno, niretzat adibidez referentea John Berger da. John Berger bere begiratzeko esperientziari buruz hitz egiten du. Eta bueno, hori da niretzat mezu garrantzitsua, ez? Nire lanean. Begiradaren esperientzia garatzea. Hori da, bai, niretzako erreferente garrantzitsua, bai. Erreferente izan da John Berger artistikoki, eta esan daiteke neurri batean filosofikoki ere bai Josunez, nahasten dira ez zuretzat, bai. Bi esparru horiek artea lantzerak orduan, eta bere hainbat planteamendu, esango du hori, filosofiko ere badodela presente zure lanean, ez? Hori da, kontzeptuala. Kontzeptuala garrantzitsuena. Niretzat ez da, referente ez da estetikoa, ez dute marrazkia estetikoki bakarrik ulertzen, ere kontzeptualki
eta filosofikoki bai garrantzitsua dago marrasketan niretzat bai. Esan duzu, Irune, gizarte kapitalista honetan ez dagoela gure hauskortasunari buruz hitz egiteko interesik, eta zu horren aurka agertzen zarela. Bueno, bai, aurka. Egia esan da, niri interesatzen zaidana da, nola gaixotasunarekin edo hauskortasunarekin bizi garen, nola gure harremanak errealitate horrekin nola eraikitzen diren, nola kontakizunak horri buruz egiten ditugun, zeinek diren kontakizun horiek, zeinek diren ikuspuntuak kontakizun horietan, eta, bueno, gaixotasunarekin nola bizi garen interesatzen zait. Bai, eta gizarte honetan, bizigaren gizartean, ezke produktiboak ez diren bizitzak mantentzea oso zaila da, pandemiarekin, bapaten dirudi nabaritu dugula, edo nabaritzen garela, baldintza ekonomikoak pisu handia daukatela, eta baina, bueno, niri nola egiten ditugun eta nola garatzen diren harreman hauek interesatzen zait, bai. Bada beste esaldi bat lapurtu duguna, bueno, aipatzen ari garen tailer honen inguruan, hasi mebe edo honela ikusten dut neure burua tailerraren inguruan zuk aipatu duzuna. Beharrezkoa da nork bere buruari baimena ematea prozesu honetan eksperimentatzeko, jolasteko, aurkitzeko eta harritzeko. Autorretratuaren bidezko terapiara hurbilduko garela esan daiteke, zure oso bizipenetatik proposatzen duzun zerbait terapiara inguratzeko edo? Bueno, a ver, terapia. Ni ez nahi psikologoa, ez da medikua, eta, bueno, ni ulertzen dut artea oso tresna erabilgarria dela, mundua ezagutzeko, edo gure burua ezagutzeko, edo hausnartzeko, eta, bai, tailerrarekin proposatzen du dana da jolasteko, esperimentatzeko, eta gure burua harritzeko, hori, gonbidapena, ez? Osea, venir con esa actitud, ez? Hori da. Eta agian entzuleak, ez, zalantza izango du, nori zuzenduak daude tailer hauek. Zenbat jakin behar da, eta akaso gure burua batzuetan ez, kosta egiten zaigu biluztea, noraino begiratu behar dugu gure barnean. Bueno, hori bakoitzak bere limitea erabakitzen du, osea bakoitzak erabakiko du noraino begiratu, ez ditugu gorputzak biluztuko, baina begirada bakoitzak bere ariketa pertsonala egingo du. Tailerra mota guztietako jendeari zuzenduta dago, ez da beharrezkoa marrazki buruz ezer jakitea, eta, bueno, zedanak marrastu dezakegula pentsatzen dut, hori izan dudan bezala ez dago marrazki ona edo txarra, eta, bueno, bai, ariketa pertsonala, barne ariketa pertsonala da proposamen. Bai, azkenean ez da inbeste prozesuak, osea, ez da inbeste resultaua, baizik eta prozesu hori, ez? Bidean. Hori da, bai, hori da. Okiko duten prozesu hori, ez? Eta etxera eramango dute gero beraien prozesu horren emaitza, ez? Bai, hori da, begiradaren garapena, ez? Azken finean ez da marrazkia garrantzitsuena, paperean erresultatua, baizik eta begirada garatzen duguna, gure begirada garatzea da garrantzitsuena. Ez dakizu, ze lasaigarria den, ni bezalako norbaitentzat, hau da, gaizki marrazten duen norbaitentzat, entzutea, emaitzak pixkat igual diola, eta ezin dela ondo edo gaizki marraztu, baizik eta prozesua dela garrantzitsua. Bueno, eske hori irakatzi digute guri, ez? Ikaskuntza akademizistan, azkenean garrantzitsuena dela emaitza eta hori azterketaen emaitza, ez? Eta igual ez da garrantzitsua emaitza, baizik eta bidean lortzen duzun ikasketa hori, ez? Eta nik uste dut arte ederrak ikasita gero, eman digutela beste pentsamendu bat horri buruz, ez? Osea, beste planteamendu batekin itzen dugula lan. Nik behintzat bai arte ederrak ikasten eman zure moduan, eta
bertan ikasi neban, prozesua dakan garrantzia, eta prozesuakin disfruta binbia dela. Eta emaitza, bueno, etorriko da. Hori da. Oso ondo esan duzu. Hori da, bai. Gauza bati aplikatu nahi diota Iñigo. Gure lorea hiltzen bada, lasai. Emaitzak igual dio, prozesua disfrutatu behar dugu. Josune, bere bizitza disfrutatuko dugu. Kontatu behar dizkizu bi gauza. Hau irratsaio xelebre xamarra da, konturatuko zaren bezala, ze gu ere, gu biluztera gatoz eta gure beldur eta arazoak kontatzera zuri. Gure laborategian, horrela ditzen diogu gure estudioari, hasiera-hasieratik egontzen orkidea bat, oso polita. Baina hil egintzen. Eta saiatu ginen, urarekin, astean behin, 10 minutu bakarrik, teoria bagenekien, baina bigarren bat egontzen. Eta bigarren arekin ere ezkenuen asmatu. Eta duela egun batzuk, omen pareko dendan ikusi genituen, eta erosi nuen, orkideatxo bat, eta lehenengo aldiz gaur jarri diogu ura. Eta izan da momentu serio bat, gure lankide idoiara hementzen, Goiuri eta biok, venga, kronometroa, 10 minutu, ura nola jarriko diogu. Bai, kirurgia bat. Eta bai, egia da, prozesuari batzen gaitu. Alako ardura kolektibo bat hartu dugu gure orkidea zaintzeko. Itxe santu ontan. Baina, Josune, ipatu behar dugu, hau ez dela Azkuna zentroarekin izan duzun lehen elkarlana. Aurretik ere aritu zara minbiziarekin izan dako harremanari buruz ilustrazioekin eta, ez da? Azkunarekin. Bai. Minbiziari buruzko hainbat proiektutan lan egin dut. Lan hildo honetan lehen proiektuaren eta orain lan egiten nagoen komikiaren artean sekuentzia logiko bat dagoela esan genezake. Lehen da bizi breve diccionario enciklopediko ilustrado de Mikan zer egin noen, 2017an, hau da, hitza eta ilustrazioaren bidez, minbiziarekin bizin esperientzia personalari buruz hitz egiten dut, eta pasadan abenduan, beraz, hiztegi honetako 3 hitz aukeratu genituen Azkuna zentroaren fatxadan zintzilikatzeko. Hitz hauek azala, egutegia eta onkosagua izan ziren. Azala, egutegia eta? Hirugarren zintzen? Onkosagua, onkorraton. Bai, onkosagua. Eta, tira, hemen berriro buelta ez, autorretratora, pixka bat tailer honek bideratzen duen, edo tailerro bideratzen duen planteamentura, autobegiradara, norbera begiratu eta barrua arakatze hortara. Aipatu dugu, ez? Esan daiteke zure lanean, Josune, oso presente gondela barrua arakatze hori, barrua lantze hori, eta barrura begiratze hori, ez da? Bai, bueno, eske hori infinito eta bukaezina da. Beti mugimenduan gaude, eta barru begiratze hori ariketa hori egiteko niretzat oso interesgarria da. Nire burua ezagutzea infinitoa da, beti interesgarria da, bai. Hori esan dezaket. Josune Urrutia, gure aldetik agurtzeko ordua irizen ari da, baina eskerrak eman nahi dizkizugu gaur guretzat tartea hartzeagatik, eta berriz ere errepikatuko dugu Azkuna zentroaren webgunean topa dezakela, entzuleak, interesa duenak, aipatu dugu, ez da beharrezkoa marrazten, ondo marrazten jakitea, bai zuen burua zertxo baite lantzeko askatasun hori bermatzea, hori bai, hasi mebeo, honela ikusten dute nire burua, tailer hori Josune Urrutia zuaren esku maiatzaren bukaeran izango da, eta dagoeneko izen emateko epea zabalik dago, eta esan da bezala, Azkuna zentroaren webunean topa dezakezue. Beraz, animatu entzule, eta zuri Josune, esan dakoa, mila esker, eta ondo joan dadila, tailer hori, eta goza dezatela bertara hurbiltzen direnek. Bai, mila esker zuei, bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur. Aio. Eta ipatu dugu gaur nazioarteko akordioiaren eguna dela.
Patu dut nik ere maite dut eta instrumentoa maite dudala, eta Ez entzutena... gau osargi gaur den edo ez den. Bai. Bueno, hor zalantza daude. Maiatzaren 6an, 2009an ja ospatu zen, eta hor... Baina batzuetan esaten dute dela maiatzeko lehenengo larun bata. Eta gaur ez da larun bata, edo bai. Ez. Baina hori da Santa Sicili bezala. Beti dauka egun bat astean zehar, baina gero musikariok ospatzen dugu asteburuan. Perfecto, vale. Gorka Armos ari garantzuten gainera mendik gutxira gurean izango dugu elkarrizketa akustikotan, bere disko berria aurkezteko, eta disko hortan entzungai, beste kantuen artean, hause Anantango, bere bidean izandako kantu garrantzitsu horietakoa. Eta guk akordoi duinoekin agurtu egin barko dugu Maria Romero Laspiur, baina tira, hemendiken aste bitara hementsi izango zaitu bueltan. Bai. Berriro egongo nahi hemen. Maria, mila esker gaur ere gurero horbiltzegatik. Bai. Zu bazoaz Donostiruntz, eta gu segituan iparralderuntz izango gara bidean, Laburbira film laburren zirkuituaren aitzakipean, nire eguneroko maitea film laburrari, buruz aritu behar dugulako. Eskerrik asko, Maria. Eskerrik asko zuei. Aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Apirilaren 26tik, maiatzaren 30ra Laburbira ospatuko da. Euskaltzaleen topaguneak antolatzen duen film laburren 18. zirkuitua da. Laburmetrai ezberdinak ikusteko aukera ematen du, 72 minutu inguruko proiekzio batean, eta 29 herritatik igaroko da. Laburmetrai ezberdinen artean, nire eguneroko maitea dago. Manes Fuchs, Einaut Kastainet eta Ximun Fuchsek zuzendua, eta azken honek idatzia. Eta gainera guretzat zorte bat da, bestaldean Ximun bera izatea. Arratsaldeon, Ximun. Arratsaldeon. Zer modu zabiltzate ondo?
Bai, horrekin pozik, bilarrekin eta partekateko gogotxu, egitan, hori, plazer handiz. Bueno, konta iguzu pixka bat nire guren eguneroko maitea zuk idatzitako lan bada, zure anaia eta inautekin batera zuzendutakoa, eta 2011ko urriaren 20an kokatzen da. Eta jarduera armatua binbetiko amaituko zuela jakinarazi zuen egunean bertan, eta 6 urteko neskatila bat du protagonista. Amaia, zerbait gehiago konta dezakezu? Nun baitan film horrekin irudikatu genuena zen ikuspuntu aldaketa bat. Egiten Simon, barkatu guzu, arazoa dauzkagu zuen zuteko eta telefonoaren bitartez saiatuko gara, horre lortuko dugu entzuleak ere erosoago entzutea. Orain bai, telefonaren bestaldean dugu Simun, eta uste dut oiana galdera ekaso berriz jaurtiko diogula haren erantzena jasotzeko. Bai, aipatzen ari ginen nire eguneroko maitea labur metraia egun konkretu batean kokatzen dela, 2011ko urriaren 20an, eta jarduera armatua binbetiko utziko zuela jakinarazi zuen egun hortan, eta 6 urteko neskatila bat, Amaia dela protagonista. Eta uste dut hortxe utzi zaitu goea zer gehiago jakin genezaken edo zergatik zen zuentzat garrantzitsua historia hau kontatzea. Guk non baitan, guretzat importantea zen ikuspuntua pixka bat mugitzea. Hau baten ikuspuntua, haurek erekitzeitzute beraien historioak duek bezala funtsean, baina beraien datuekin, beraien ikuspuntuarekin, eta nahi ginoen pixkate eskala mugitu pixka bat. Uste dut egun horretan, bat egun batzu, markatzen dutenak herri bat, bizitza bat, eta jende asko gogoratzen dela zer egiten zuen, egun horretan zeren markatzu du guztion etorkizuna edo orainaldia, eta izan da flash bat bezala, eta momentu hortzen agaita haituen, baina ume batek nola ikusten du hori, nik hain zaila da ulertzea, familia, erlazioa, normaiz, gauza asko mugitzen dira bere buruan, eta aldi berean hau kokatzea gatazka batean, batek eraitea, baina txiki-txikia, baina nordadean mazartarako gauza batzu lezten ditut orain, baina esan diatena nire familian eta esaten dena komunikabideetan, eta hori dena ez doa bat, eta nola egiten dut nik nire historioa kontatu ala izaiteko, eta segitzeko lasai nire bizitza ere ekitzen. Eta nolako izan da idazteko prozesu hori zuretzat? Idazteko prozesuak beti kaotikoak dira, niretzat. Saiatzen nahi joiten leku batetik, eta edizten nahi beti beste leku batera. Seguruenik zorionez, zeren abentura bata joitegira barku batean, eta gero bizitzarekin topatzen gira, eta hasiera batean ideia bat din bada, gero haragituz bilakatzen da film bat edo antzeslan bat. Idazkera prozesua izan da momentu batean ere urbiltzea aurretatik, horiek entzutea, urbiltzea familietatik nun baitan, historioak beti atxe handi batzuekin idazten baitira, eta nik txiki batekin idazteko gogoan nuelako. Zederra hori, eta protagonista Amaiarekin lan egitea, uste dutzuek antzerki eskolak eta ematen dituzuela, aurrekin lan egiten duzuela, baina nola izan da bera aurkitzea eta berarekin lan egitea? Baina Aiur deitzena aktorea, antzerkilaria da, ni baino gehiago, dudik gabe, sartu zaio zidia, jokoaren zidia, gogoa, jolasa, ulertzea, egia, gezurra, sentimenduak, pentsaera, hitzak, hori dena ezakite berak ulerturu momentu batean. Egin dugu molde ez genuen kurtsurik eman neska honi, aurretik, eta joan gira anaiak parte hartzen duzen naditan, mana esfuz, eta
bere aurren ikastolan zegoen bat, esan dugu, behitu, hau interesgarrietan da, eta egin dugu casting bat, aktoreekin bezala, hasiatu gira, berriz, hiru aldiz, eta hasieran gogo jatzen txikientzat egitea behin, bialdiz, hiru aldiz, lau aldiz, bostaldiz, aktoreek egiten duten bezala, baina aiurrek egiten zituen hori, baina segiduan, eta badu kapazitate mundial bat, eta etorkizunean aktoreak kezkatzekoa dute, zen lan guzti hartuko die. Begira. Hitchcock baina ausartagoak zeat, Hitchcockek esatezun, umeekin ez zuela inoiz lanik egingo. Ume eta animalien askotan entzuten da, ez? Bai. Baina horlakoetan umeekin eta animaliekin problema dituztenak, hoien dituzte problema. Begira. Zalantzea gabe. Simon, zorionez, Goiuri eta Biok aukera izan genuen filma ikusteko zinebina, azaroan izango zen, bertoko begiradaken haietan. Eta uste dut, bi asko gustatu zitzaigula, hori aipatu genuen ateratzerakoan, eta nabarmendu genuen, egia da orain azaroa urrun geratzen dela, eta memoria zere ari gara pixka bat, baina ze sugerentea, ze gauza txikietatik, ze esan baino gehiago, hor intuitu daitezken edo sumatu behar diren gauzekin nola egiten zenuten jolas nire eguneroko maitean, ez? Hor autu bat egon da gauzak esplizitotasunetik urruntzeko edo? Bai, kuko nahi ginoen sartu eta uste dut hori dela gure lana subjektibitatean txartzea. Gauza, ez dakit noeran, realismo, betzen duguna guk realismo burgesara, noita, telebiztan agertzen dena, eta zerbait oso bat berdit bi, geroztik Einstein pasada eta badakiku bat gehi bat ez dela bortzaz bi, batzutan da iru, zeren gauza asko sartzen dira hor, subjektibitatea, hortarako laguntu digu asko aktoreak, aiurrek, zeren ikuspuntua bortzaz bai mugitu behar zen. Altura gatik, jadanik, zeren ez da ikusten berdin metro bat eta hogei egiten duzunean, edo bat eta larogoi. Ikuspuntua fizikoki, emozionalki eta sozialki oso ezberdina da. Eta orduan, emaiten du beste ikuspuntu bat bizi izan dugun gertakari horrekin, beste ikuspuntu batena askoz simpleagoa, beste eskala batekoa, eta behar bada esentzialagoa. Eta ni, eta nire ama, eta nire lagunak, eta nun baitan aipatzen ez direnak. Orduan hori gauza txikiekin esku bat hileetan edo triparen gainean, gauza asko kontatzen du. Lehengo Jurik aipatu du ez, umeekin lan egitean ausartak izan zaretela. Akaso ausartak ere hiru zuzendari egotean, La Trinchera Infinitan ere hiru izan ditugu, eta begira ez, nola funtzionatu duen. Eta gu hiru gaude. Hori da, agian hori da, hirukotea da orain. Baina hiruak izan zarete zuzendari, ez da? Anaia, Manex Fuchs eta Inaut Kastainet ere zuzendari izan duzu. Inaut Kastainet lehen guzua. Familia hori da. Familia historio bat da, ez gira komparatuko La Trinchera Infinitako zuzendariekin, beste leku baten asko zogunago joan dira eta hori zinea egiterakoan, eta gurea oso sumea da, eta baina erranezake zuzendaritza partekatuak suposatzen du, bakoitzak ukeitea bere ardurak eta bere lekoa eta erabakitzeko gunea, eta hori errespetatzen deno, posible dira gauzak jakitean nok egiten duen zer, horrek errezten du asko. Ez duk entzen debatea, ez duk posigarek entzen kezka, ez adostasuna, eta horren gure kontradikzio guztiekin eraiki da filma hori. Eta non egongo da ikusgai? Esan dugu Laburbiran egongo dela, aipatu ditzakezu gaur Irunen izango da, baina beste... Gaur Irunen, maiatzak 19 Hernanin, maiatzako 28 Diman, eta 29 Larrabetzun.
Aha, Izango dira beste data batzu, baina nongu hori presente izango dira. Eta zuzendarietako batzuk. Primeran. Eta, bueno, labur metraiaz ari gara, baina, bueno, zuek antzerki munduan buru belarri zabiltzate, eta aipatu izan zaituztegu noiz be, baina zoritxarrez bertan geratu diren emanaldiak iparraldean, eta asteartean ziburun okerrez pagaude, prentxaurreko bat duzue, badirudi berriz ere kultura aretoak irikiko direla, amaitzeko kontaiguzu pixka bat, nola dagoen egoera iparraldean? Iparraldeko egoera komplikatua da, leku askotan, baina iparraldean egoaldean, Nafarroan, leku guztietan, baina iparraldean antzokiak, zineak, jatetxeak, itxiak dira. Eta egon dira, itxiak dira urritik. Beraz, oso egoera komplikatu eta kaskarrean ibili da kultura mundua, eta euskal kultura are gehiago, beti gutxituek bairatzen dute gehiago. Naiz eta euskal kulturan ibiltzen diren jendeak eta jendartea saretzeko duen gaitasunak eman diku zer egin, zer pentsa eta nola asmatu. Hor gertatzen dena beraz maiatzak emeretzi irekitzen direla antzokiak afromugatuan, eta maiatzako 21etik, beraz, biegut berantuago, jazten dugu bira, iparraldean. Emagin ditugu ateraldi batzuk, gure lehen emanaldi egin ditugu eskoletan emanaldi batzuk, amua ikuskitzunarena, eta orain gure sorkuntza berria, Maite Laguru, ni eta Anaia Manez, ginen hiruak batera, eta egin ditugu lehen ateralditxoak publiko zabalarentzat egoaldean. EAN, eta ja iparraldean azken finan gure urbileko publikoarekin partekatzalko dugu, Ziburun, Baigorin, Azparne, Senpere, bueno, hainbat lekutan eta Ziberoan baita, pixkat partekatzeko, gure oantzearekin edo gure zehaskarekin, edo handitzen ikusi gaituztenekin, gure sorkuntza berria, eta egoaldean gero aterako da asko udazkenean. Orduan udazkenean hemen izango zaituztegu. Irratian ere esan nahi dute. Eta noski horiet, esan dizut horiet. Itza eman dizut, etorriko gira. Primeran, hartu dugu itza. Guretzat beti importantea izera euskal komunikabideekin harreman estua mantentzea, zeren euskal komunitateak dituen tresneriak guztiak editatu behar dira, eta batak bestea laguntzen du. Zuei, guri, orduan guri ez dugu sekulan nazten. Ondo. Eta hitz esaten den bezala. Hitz. Simun Fuchs, mila esker. Eskerrik asko. Labur biran euskal entzulen artean askok izango dute aukera firma ikusteko, eta esandakoa, udazkenan berriz ere izango dugu elkarre ikusteko, aurrez aurre ikusteko aukera ba. Hori da. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ondo izan. Berdin. Agur. Eta gu bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia. Netflix plataformak euskarazko edukiak aldarrikatzeko sinadura bilketa duela 2 hilabete abiatu zen eta bide bikaina darama. Gurekin da zuzen ere mugimendu honetako kide bat, Einaut Zeharra, kaixo Einaut. Kaixo, egunon. Ekimen hau abian, otsailaren erdialdera edo jarri zuen martxan taldeko kide batek, apur batera bapatekoan edo, eta 2 asteren buruan, pentsatu, 2 asteren buruan 6.000 sinadura bilduak genituen jada. Orain, berritzu duela aztebi agerraldi bat egin genuen Durangon, eta bertan norbanakoen babesa jasotzeaz gain, jaso genuen ere bai euskalgintzako eta ikusentzunezkoen arloko eragileen babesa ere bai. Eta egia esan oso pozik, oso pozik gaude bai. Azken batean, azken markada honetan ikusentzuneko kontsumoa asko aldatu delako, Einaut,
plataforma hauek oso indartsu datoz, gero eta gehiago kontsumitzen dugu streaming bidezko plataforma bidez, eta euskara horretan atzera geratu dela esango dugu, edo ez dutela kontutan hartu beharrekoek, edo hartu behar dutenek, edo ez dago gutxienez, ezta? Bai, hori da, horrek eskatzen gaitu. Euskara ez dago presente streaming bidezko plataformetan. Bueno, esan beharra daukat, guk gure ekimena zentratu dugula Netflixen, Netflix delako merkatu horretan liderra, ez? Merkatu kota handiena daukana. Baina, plataforma guztietan eragitea da gure asmoa, Euskal biztanleen 10-tik 6 daukagu edo dauka horrelako plataforma bat etxean. Erreparatzen badiogu adintarteari, ez pentsa gazteen kontu bat denik hau, gaztek argi dago kontsumo maila altuago dauzkatela, 18 urtetik 24 urte bitarteko gazteek 80% baten kontsumitzen dituzte plataforma hauek, baina kontuz, 50 urte bitarteko adintartetan ere bai, 80%tik gorako kontsumoa dago, ez da. Claro, kontua da, euskara espaldin badago presente plataforma horietan, pentsa dezakegu honek zeragin izan dezakeen epe erdi edo luzera begira gure hizkuntza ohituretan, gure mundua ikusteko eran, eta bar, ezta. Astelehenetik ostiralera, arratsaldeko 6-etatik 7-etara, kultur tartea, naiz irratian. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeko 10 minutu, osteguna poliki zukutzen ari gara eta gaurko saioari oraindik geratzen zaiona, ez da makala, ze, ez dakigu oso ondo datorren larun bate eta igandean noruntz jo izango dugun, baina agenda prestatu dugu, Jana. Bai, jakina, eta gaurtik hasiko gea, bazpare, Gaurtik hasiko gara, eta egingo dugu alako muga bat, marraztu, ostiraleko planak amaitzen direnean, esango du, hemendik aurrera, dena zalantzan. Sálvese quien pueda. Bai, ez da. Atzo, lagun bat egin zian broma bat, pentsatzen jende asko egin dula, eta igual meme egintzan tope da bilela, baina ostiralean gaueko 10 etxera joango garela, eta gaueko 12 kalera aterako garela. Inork egin dizu hori? Bai, neri larun batian izango dela, hola. Hor badagoela utxune bat. Bederatzia larun bata da? Igandea da. Ui, ama, Inigo. Gaur 6, bihar 7. Eta atzo lagun batek esan zizun, ez gaur oianak indunen sekulako azalpena honen inguruan. Ez, izan zan atzo norbaitek esan zizun. Ai, bale, utzi. Egunon, Inigo. 6, osteuna. Egunon. Kokatuta? Bai, gaur osteguna. Arratsaleko 5 eta 11 minutu. Zuzenean, naiz irratiaren sintonian. Hau, bigarren kafea da, nik akaso 3. edo 4. beharko nuke. Oso ondo. Baina, bale, baina badoa oiana bere agendarik. Venga, bi proposamen gaurko. Bihar arte. Hoixe. Esan, Oiana. Gaurko antzerki proposamen bat eta dantza proposamen bat. Erlauntza aspaldistitu aipatu, nik uste kanpoan ibili direla agian gaztelerazeta, baina gaur Bermeon egongo dira arratsaleko 7etan, beraz, bizkor joan. Eta beste ikuskizun bat, dantza, zehar, aurreko astean ere aipatu genuen, Asier Zabaletaren dantza ikuskizuna, Hernaniko Biteri kulturgunean, arratsaleko 7etan hau ere. Akordeoiak nahi gabe agertzen dira gaurko playlistean, Nik Erlauntza filma ikusi nuen, baina gustora ikusiko nuke antzerkia. Nik antzerki ikusi nuen eta gustora, baina berriz ere ikusiko nuke. Nik ere ikusteko goga daukat, beraz... Jungo gea. Plana. Noiztik aurrera orduan dago, ostiral gaua ez, igande... I cannot be stuck on you if it were true. Biharko proposamen ezberdinak, maiatzak 7 ostirala. Eztok ero, Zumarragan arratsaleko 7etan egongo da ikusgai. Beste antzerki aukera bat, atzerrian lurra garratz, hementxe Tolosako Leidorren. Orainik ikusi ez baduzu badakizue?
ea sarrerarik badagoen oraindik. Beste bat, Ameriketako bidaia, bineska hauek Zumaiako Aita Maria antzokian, egongo dira ostiralean, arratsaldeko 7:00. Eta oraintxe Ximunekin aritu gara hizketan, aipatu digu iparraldean oraindik kulturguneak eta itxita, 19tik aurrera esperantza itxaropen hori badute berriz ere martxan hastekoa, baina hemen, hegoaldean, amua eskainiko dute Errenderin atxaldeko 7:00. Bihar. Eta urritik aurrera udazkenetik esan digu hegoaldean topera ibiliko direla, beraz, horren berri ere aurrerago emango dugu. Zirko pixka bat gure zirkua musikan egongo da maiatzaren 16 arte, beraz badaude egunak, baina hortxe beste proposamena. Eta dantza ikuskizun bat, Kodiz. Andoaingo Bastero Kulturgunean eta dantza, break dantza izango da eta multimedia biak nahastuko dituen ikuskizuna, 5 gorputz, 5 ideia eta 5 diskurtso izango dira denak komunikazioaren inguruan. Gogoan dut oiana, irailean estreinatu zela fadoak entzuten zituen gizona, eta estreinatu orduko pozik ziren urte amaierara bidean, bazitu zela 23-24 emanaldi lotuta, eta bueno, tira horrekin pozik, oraindik jarraitzen dute. Bai, eta larunbatean, egongo dia Azkoitiko Bastartxo udal antzokian atxaleko 7:00, esan bezala, fadoak entzuten zituen gizona. Dantza ikuskizun bat, Prusik, Gazteztenan izango da, atxaldeko 7:00 larunbatean, La Intrusa dantza konpainiaren ikuskizuna da, eta konpainia honetakoa dira Virginia García eta Damian Muñoz. Prusik, heltzeko eta blokeatzeko soka korapilo mota baten izena da. Eta ikuskizun hau, korapilloaren metafora erabiliko da bertan, pertsona elkarte baten unibertsoa irudikatzeko. Beraz hor, metaforaren bidez, soka horren bidez, korapilloen bidez, gizartean nola irudikatu. Eta gainera, ikuskizun honetara joaten direnek aukera izango dute dantzagunearen bidez masterclass bat ere igandean izateko izen eman ezkero noski. Ikuskizun gehi igandean dantza klase bat emango dute, 3 ordukoa Errenderin bertan. Nahi duenak, hori ere aukeran izan dezake. Edo behar duenak. Bideo batzuk ikusten naiz ni sare sozialetan azkeneko egunetan badagolako hor Euskal Dantza Challenge bat, eta ez Euskal Dantza bai. Euskal Herriko dantza challenge bat, eta jendeak behar ditu, dantza ikastaroak. Bai. Zaska! Zarkatun, getun. Bai. Jungo gara, igual, nik izen emangoet. Bai, zu beharra errauko ez du. Bai, uxe. Hala, si. Beste bat, Kukai dantza konpainiaren Nui Illa. Basauriko sozial antzokian, larun batean, ordu berean, arratsaldeko 7:00. Eta gehiago, musika eta dantza flamenkoa kasunetan Burdina, Mungiako Olalde aretoan izango da 7:00. Flamenkoa, euskal ahozko tradizioaren berrikuspenak eta horren alderdirik performatiboenak, mehatzaritzaren eta industriaren testu inguru horretan. Ea ze eskaintzen duten, ikuskizun honetan. Beste bat, Nikola eta Jouz. Aipatu genuen joan den astean, denearen barruan Gaiarren, arratsaldeko 7:00 eskainiko da, eta 2 zati ditu ikuskizun honek. Lehenengoa Nikola hau Tesla zientzialarian inspiratutakoa da, eta bigarrenak berriz, denborak aurrera egin ahala dena alda daiteken ideia hori eukiko du, eta Jouz hortik dator. Ju eta gaztetasunaren arteko joko hori egin dute izenarekin. Eta beste bat, Nafarroan ere, Desde la Ternura. Nafarroako Unibertsitatean egongo da, eta 2 ikuskizun, 2 ordutegi ditu, atxaldeko 7:00 eta 9:00. Jose Ortiz Etxagueren La Ternura argazkian oinarritutako lan bat da. Daniel Abreuk argazki hau ikusi zuenean Nafarroako museoan, bertan zerbait sentitu zuen, argazki honetan gizon bat agertzen da neskatila bat besarkatzen, eta horrek, pixka eta hausnarketa sorrarazi zion edo, erentziaren inguruan, eta horixe erakutsiko du dantzaldi hauetan edo ikuskizun honetan, eta museoan leku ezberdinetan egingo da. Eta
eta iritsi da igandea, bederatzi. Nionik jarraitzen ditu lortu gabe. Lasai, uste duteno gantzeko gabiltzana. Vale. Bai. Eta proposamen politia Jesus, Durangoko San Agustinen egongo da, baina ez igandean bakarrik, larun bat eta igandean, bietan arratsaldeko 7etan, Maitasunaren itxiera, Eneko Sagardoi eta Miren Gaztañaga izango dira holtzan, eta gainera Miren gaur gurekin izango dugu, oraintxe, berehala, beraz, denak hortxe. Eta hau gogorarazteko, ez da asteburu honetarako proposamena, baina Iruñean, Gaiarre eta Nafarroako antzerki eskolan, antzerki aroa, udaberriko antzerki aroa ospatzen ari da, eta ikuskizunak asteazkenetan dira. Aste honetan atzo, atzerrian lurra garratz eontzen ikusgai, eta datorren asteazkenerako badazpada ere abisua emango dugu hemendik, txotxongilo ikuskizun bat egongo da, gure xaharrak, iparraldetik datoz hauek, eta urrengo asterako, maiatzaren 19irako, Sisiforen paperak bertan. Eta momentu batean, Miren Gaztañaga gurean. Oian Amalitorenak aurkeztuko diogu Miren Gaztañaga. Keep calm and bigarren kafea. Love is just a game. I cannot. Miren Gaztañaga, aktorea. Txikitatik izan du antzerkia gustuko. Eta gauzak horrela, arte dramatikoa ikasteko gogoa erakutsi zion amari. Amak hori karrera bat etzela iritzita, Mirenek artearekin erlazionatutako zerbait bilatu eta arte ederrak ikasi zituen Euskal Herriko Unibertsitatean. Feeling your hands in the wind. Silence is now. Bertan zegoela, Udako Euskal Unibertsitateak Ander Lipus irakasle zuen antzerki ikastaro bat antolatu eta hantxe izen eman zuen Mirenek. Horrela, karrerako bigarren urtean, Ander Lipus eta Jon Gerediagarekin batera antzerkiola imaginarioa sortu eta buru belarri sartu zen mundu horretan. Arte ederrak ikasi eta amaitu bitartean. Bertan aritu ziren 1988 eta 2009 urteen artean obra asko sortuz. Un minuto, 8 olibeti poetiko, Babilonia koloreak, Ezekiel eta abar. I cannot explain as we used to. Harrezkero antzerki obra askotan ikusi ahal izan dugu bere lan kamaleonikoa. Joan den astean, Arriaga Antzokiak estreinatu berri duen Maitasunaren itxiera lanean. Ze onda antzerki taldearen heriotza bikoitzan. Arriaga Antzokiak sortutako Garaizekenak, Obabakoak, Tantxakaren uda gau bateko ametsan, Bienvenido fin del mundo trapuzarraren lanean, Euligiro kamiz kolektiboarena, Las dos caras de la luna ikarekin, Errautsak, Arte drama de Jabu eta Le Petit Théâtre de Peinekin. Horrez gain, telebista eta zinemarako denbora ere izan du, eta telebistako lehen harremana Goenkalerekin izan zuen. Bertan, Ines izan zen urtetan. Baina ondoren beretzat kutxunagoak diren Aitaren etxea edo Martinan ere ikusi dugu. Zineman pelikula ezberdinetan aritu da. Igelak, Ane, El Guardián Invisible, Lasa eta Zabala, El Hoyo, Bingen, eta baita hainbat laburmetraitan ere. For the Good Times, Aitona Mantangorria eta beste hainbeste. Sorkuntza pertsonala ezinbestekoa da Mirenentzat. Laborategi, etxeko sukalde, jolasteko aukera gehien ematen dion txokoa. Eta horrela xelan ezberdinak sortu ditu. Gabriel Ozinar aktorearekin batera, dialogo. Jon Ander Alonso eta Eneko Sagardoirekin, heriotza bikoitza. Estereo, bere lan pertsonalena, eta Erika Olaizola eta Mankai Gaztañagarekin batera, Kamikaz kolektiba sortu zuen. Eta bere baitan, Uxue Alberdiren liburuan oinarritutako Euligiro beste lan batzuen artean.
Esan bezala joan den astean, Maitasunaren itxiera estrenatu zuen Eneko Sagardoirekin batera Arriaga Antzokian, eta bertan bizitakoa eta beste hainbat konturi buruz arituko gara gaurkoan berarekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Miren Gaztañaga. Eskerrik asko. Arratsaldeon. Ze polita. Bueno, Miren, lehen galdera tarte hontan nik egiten dut, gero oienak egiten ditut ajuzkoak, baina akaso sakonegia ez izanagatik, badu berea ere. Gure saioak bigarren kafea izena du, tarte honek kafe hutsa, eta arte eszenikoen protagonistak gureratzen ditugu hontan, eta galdetu behar dizuegu, ala beharrez, ea kafezaleak zareten ala ez. Begira, nik kafea oso gustoka dauka, baina negia esan kafeinakin jaio nitzani, orduan izugarrizko efektua itxeir, eta tea hartu behar, baina osasun kontu batea diz, bestela ja urduritasuna bider mila izango nuke, eta ezin edorrela diz. Ondo Pena da. bada, baina hau da realidadia. Bueno, beraz, kafezale, baino kafe konsumitzailea etzarena, edo gehiegi konsumitzen ez duzuna. Hori da. Bueno, aipatu dugu Miren, joan den astean Maitasunaren itxiera estrenatu zenutela Arriagan, Enekorekin batera. Pascal Rambertek zuzendu du oraingoan ere, eta esan bezala Eneko Sagardoi duzu oholtzan aldamenean. Eta horker ezpanago, biok, kamikazek Madrilen egin zuten ikuskizun hartan elkarrekin egon zineten, eta hortxe argi ikusi zenuten, lan hau zuek ere euskaraz egin nahi zenutela. Txundituta geratu omen zineten, zergatik, zer du ikuskizun honek? Ikuskizun honek badu zerbait oso tripetatik ateratako testu potente badala, badu asko aktore lanaren biluztasunetik baita ere, taula gainean ez dago ezer, bakarrikan bi aktore aurrez aurre, testu bat eta bi gorputz, ez? Eta nolabait nik uste dut Eneko eta nire imaginario horretan asko resonatu zula, gure aktore izateko imaginario hortan da. Eta egia da oso obra magnetikoa dela, oso potentea dela, gero gusto badaude, eta asko konektatu genula. Ikusi genitune hori Barbara Leri eta Israel Elejalde taula gainean, eta izan zen, egon ginen ia 2 orduz, arnazik hartu gabela, erabate adi, eta bukatu zenean izan zango. Imaginazezu hau elkarrekin ikia zederra izango zen, ez? Eta euskera zingo bagen zederra izango zen, da holako amets batian bezala gelditu zen. Eta gero 4 urte pasazian, eta holako elkarrizketa batian, batean nahiko modu informalian, Arriagako estreno batian, programatzaileai komentatu genion, eta plop, erori izan azila, hartuzun gorputza, eta erras, izan da batean erras lan askorekin, baina bide erraza izan da, ez? Gero zuzendariarekin konektatu zuten, pam, eta aurreko astegurura arte, eta bete genuen ametsa, oso polita izan zen, bai. Eta nola bizintzan zen dituzten egun hoiek, joan den asteko 3 egun hoiek? Oso zoro, eta oso urduritasun asko gestionatzen zegia da, 6 hilabete zibili gara gutxi gora, bera 6-5 hilabetez testua ikasten, eta zuzendaria dator, berarekin 10 bat egunez egiten dugu lan, zeda oso denbora gutxian, eta gero pam, atera, ez? Ni oso ensaio zalea naiz, eta kriston beldurra ematen zian horri, Eneko favor eta ginen pikek, akojonatuta. Eta era berean gogoz hori transitatzeko, eta transitatu genuen da oso ondo juntzan. Konten. Ez dugu aipatu, joan den astean aipatu genuen zein zen sinopsia edo, nahi baduzu agian zure hitzetan, konta iguzu edo entzulek entzun dezatela zein den gaia edo. Berez, bikote baten harremanaren apurketa da, azken momentu hori da, eta mutilak uzten du neska, kasu hontan, eta elkarrizketa moduko bada, baina 2 monologotan ematen dana. Orduan da oso potentea da. Tekstuan oinarritzen da dana, eta baita ere, tekstuak eramaten gaitu hemen eta orain gertatzen eta bizitzen diren gauzetara, eta baita ere bikote honek urteetan zer eraiki dituen hainbat gauza, bizen hizkuntza bera bihurtzen da oso esanguratsu, zazkeran urte guzti horietan eraiki duten askotan bikotetan gertatzen dana, ez? Hizkuntza komun bat izaten da, anekdota komunak, gauzak kontatzeko modu komunak, eta beraiek hizkuntza bera erabiltzen dute, purketa hontan bestea azkenan erdi suntxitu edo bere mina atera edo alduten hori aurrera egin izateko, eta apur bat nola baiteko destrukzio bat gertatzen da harremanarena.
Miren abiatu eta kritika ikaragarri honak ikusi ditugu. Bai lanari eta baita Eneko zure lanari asko azpimarratu dituzte Oiana, arte eszenikoen munduko hainbat pertsonek, baita ikustera hurbildu direnek, Miren eta Enekoren lana. Pentsatzen dut berotasun hori ere zuengana iritsi dela, Miren. Bai, iritsi da, eta eskertzen da. Egia da, bitxeaz, egia da Enekok eta biok lan hori ikusi genuenean sentitu genuen hori ere ikusten dugula batzuengan, ez? Eta hori da, ulertu dezakegu, zeren guk sentitu genuen hori ikusi genuenean, ez? Eta gero, baita ere, guretzako izan da master del universo bat egitea. Osea, biok, askotan komentatzen dugu biok autodidakta garela mundu hontan, eta batzutan lanak datorzkizu, eta beste batzutan zu provokazituzu baita ere zure master horiek, ez, ikasten jarraitzeko eta erronka horiei aurre egiteko. Eta hau nolabait izan da, hasi zenean ezinezkoa zirudien zerbait izan, tekstu kantidadeagatikan, abiaduragatikan, intensidadeagatikan, eta Arriagako emanaldiak amaitu eta gero begiatzen genien elkarri eta zan, egin dugu Eneko, bai, egin dugu, inkreiblea da, baina egin dugu. Eta orduan goxotasun hori eskertzen da, eta apur bat, gaiak berak ikuslearen gana egiten duen islada ere bai, norberaren harremanak, eta oso interesgarri izaten ari da hori bai. Nik uste dut gero atera eta jendea geratuko dela horrez, banik ere hau, begira, nire harremanean, edo kinuen zerbait, ez? Seguraski hausnarketa hori jendearen gana. Bai. Batez ere denbora luzez, bikotean dauden personek, ez? Askotan da, eta ulergarria diren hausnarketa dira, noski. Ikusi ezue eusno bat kontuak indun memea? Bai. Nik ez. Jarringo izet. Eske oso ona. Hor daude Miren eta Eneko aste hartan jarri zuten Madrileko hauteskundek ziala eta azpin jarri dute que me la suda Madrilekoak aste harta da eta toka la noche Oso nada. Oso nada. Arpegi horrekin gainera, maravilla. Total. Asteak igaro arren, atzo balitz bezala. Aipatu duzuzuk testua, hitzak ez duen garrantzia, eta kasu honetan euskaratu egin duzu, itzuli egin duzu, eta Enekok egin du Danelerekin batera. Eta uste dut hor, zalantza edo pixkat izan zenutela euskara batua, edo eta euskalkia erabili naturaltasun hori emateko momentuan edo. Azkenan euskara batuan egitea erabaki zenuten, zergatik eta naturaltasunaren inguruan uste duzu galdu egiten du agian euskara batuarekin edo ez? Hor oso interesgarri izan da prozesua, behin baiezkoa izan genuenean proiektuarekin aurrera jarraitzeko, Enekok, intzun frantsesa ikasten ari izan, da berotu izan, eta intzun testu guztia euskaratu. Eta nik ditu nintzen, Eneko favorez, marabila bat izan zan Kristono Parilla, eta gero Danelerekin batera, Danelek bere ofiziotikan, findu du lana, eta bien artean Kriston lan egin dute. Esan beharra dago dela, tekstu bat oso berezia ez dauka puntuaziorik. Dauzka galdera ikurra bakarrik, orduan, klaro, egia da itzultzerako orduan, guk ikasterako orduan bezala, Enekok bere zentzuak eman behar izan dizkio baita ere esaldiei. Zuk eraikitzen dituzu, itzuli alizateko, eta gero puntuazio hori berrizkendu alizateko, ez? Eta behin lan hori eginda baita ere, klaro, guk ez da baita hori izate genuen zeiten dugu, sartzen ditugu gure euskalkiak nik Gipuzkeraz gehiago eta berak Bizkaieraz, ala euskarare batuarekiko apostu hori egiten dugu apur bat, euskara batua beraren naturalizatzearen edo hurbiltzearen edo horko saiakera hori egitearen, ez? Eta hori erabaki genuen egitea. Egia da nik printzipioz, banuela euskalkiarekiko beti daukatola inklinazio hori, apur bat hurbiltasun hori ematen dizulako printzipioz, behintzat norberari, eta horreneko apur bat gogor egin zian desanion, venga, bale, hartuko dugu erronka, zatik ez? Konbentzitu zian gogorrin baino. Eta gero izan da, ederraz, ikustezu, primeran euskara batuan dagoen tekstu bat organiko bihurtu aldara. Hor ere, izan zan apur bat limite mental bat pare bat apurtu, egia da autu desberdinak direla, bidea huartzeresgarria izan da, posiblea dalako baitaren maitzari lortzea. Bai. Eta gero kurioso iruditzen zai pertsonaiak, Miren eta Eneko zarete? Bai. Antzezlan hau Paskalek idatzi zuenean, bera banaketa batean zegoen, orduan banaketa baten erdian zean. Eta antzezlan hau idatzi zien bere bi lagunei, zirela Odre eta Estan. Orduan beti aktoreak
beraien artean batzu gainera bikote izan dira, gure kasuan ez, baina aktoreak beti beraien izenez deituak izan dira obraren barruan. Horrek alde batetik badu gauza bat laguntzen dizuna hurbiltasun hortarako, ze eneko bat aurrean izatea miren deika eta viceversa, bada oso sartzen zaitu ez, zuzenago. Era beran eneko askotan dio, beraldetikan, zaildu egiten diola lana, zeren, klaro, bizipen batzuk ez direla gureak, eta orduan apur bat inbardala, baina niri egia esan lagundu egiten dit. Bai, zentzu hortan, kurioso egiten zait, eta nola oso gure sentitzen dudan lan bada, bitxia da hori ere bai, baina azkenan enekorekin nabil hartu eman hortan, eta bai, koherente iruditzen zait. Enekorekin gaina, behin baino gehiotan lan egin duzu, elkargoen kalen ezagutu zenuten, esan dezakegu etorkizunean ere elkarrekin ikusiko zaituztegula gauza gehiago egiten? Nik bai ez espero, beti daukagu horrelako ari kontinuum bat, bizitzan elkarrekin gaude, orduan zentzu batian elkartasun hori mantentzen dugu, baino egia da, batez ere eriotza bikoitza izan zen oso proiektu berezia guriontzako, eta beti pentsatu izan dugu badago alako aritxo bat profesionalki tarteka bat egingo dugula, ez? Igual urte batzu pasa eta pam, eta hola, ez? Ikusten jungo gara, baina oraingoz behintzat hemen maitasunaren itxieran batu gara eta plazer handia da beti, bai. Miren, bada hemen gure saioan alako joera bat, lotura bat, saiotik saiora, kafe utxetik kafe utxera, eta da zuek protagonistok egiten diozuela urrengo asteko protagonistari galdera bat. Zuri ere egokituko zaizu eta oianak esango dizu daizu, miren, hau edo beste dator eta egiozu galdera. Baina zuretzat ere utzi du galdera, gure joan den asteko gonbidatuak eta honelaxe bota du. Kaixo, miren, aspaldiko, zer modu zaude, dena ondo doala espero dut, eta Berlinetik hau da nere galdera. Zu eszenarioan zaudenean, nun ipintzen dezu edo nun dago zure arreta? Muxo handi bat. Zer galdera. Toma ya. Jone San Martin dantzariak Berlinetik Jone! dialitako badera bai, ze hasi zara hor, a ber. Bai, zen, claro, Jone. Eta elkar ezagutzen duzu, ez da? Edo elkarrekin aritu zarete zerbaitetan? Aditu ginen tantaka eta kukairekin batera egin genuen komunikazioan. Hori da, kukaiek ekarri zuen eta berarekin egon ginen lanean bai. Nun jartzen dudan arreta, interesgarria da galdera hau, Nik uste dut arretak baduela asko, bai bizitzan eta bai taula gainean, kontzientzia jartzetik, alegia, batzutan, arreta jartzen duzula leku batzutan non indarra galtzen dezun, edo zentrua, edo fokua, eta askotan ariketa bera bihurtzen dala, arreta hori non kolokatu nahi dezun. Osa, nik uste dut bai bizitzan eta bai estenan, ez? Eta taula gainean, askotan, eta hori, oianak zugere badakizu sobera, badaude egun batzuk, non bapatean, besteak ere, bai, azkenan bakoitza bere ofizioan, ez? Claro, azkenan zaudenean, ez? Osea, apur bat zure zentrotik kanpo eta ez diozula hartu tonua, ez? Asuntuari, zaudela hor zure elementuan, eta igual zaude kanpora, arreta gehiago daukazu kanpoari begira, edo urduritasunaren gestioa, edo ez dakindola esan, ez? Eta beste batzutan aldiz, ematen da horrelako konexio potente bat, gertatzen ari denarekin hemen eta orain eta hartze duzu olatua, eta zaldian gainean zaude hor pan, eta hor gertatzen da magia hori ez, beti bilatzen dugun hori orduan, saiatzen naiz arreta jartzen esaten ari garen horretan, bestearen begietan, besteak esaten dizun horretan entzumenean, zure gorputzean, taulan gertatzen ari den horretan saiatzen naiz arreta jartzen. Batzutan lortzen dezu gehiago, eta beste batzutan, badazkazu egunak diela kulo total, eta gestionatu berdiena, klaro. Ze gizaki jagea, orduan hortxe ez, baina bai, klaro, hortxe, hoixen ere erantzuna. Eta miren, behin baino gehiagotan entzun izan dizugu hau, gorputzarekin, hitzarekin baino erosoago sentitzen zarela. Uste dut horren inguruan zuk ere zure hausnarketa propioa egin duzu, baina zer esan dezakezu? Horrela da gorputza? Erosoago sentiarazten zaitu gorputzak. Begira, bitxia da, nik lanean jartzerako orduan edo sortzen hasten garenean zerbait edo improvisatzen edo dena delakoa, egia da gorputza oso
hitza azkenean gorputzetik ateratzen da, edo gorputzaren resonadore da, baina egia da, nik gorputzaren lanketan baduela zerbait oso inmediatoa dena, burua ez dan aurren beste sartzen, eta edo zerbait espresibidade hortan oso atsegina egiten zaidala, oso bere alakoa, ez? Eta errazago egiten zaidala igual apur bat uzten joate hori, ez? Eta gero hitzarekin egia da, erronka desberdinei aurrera egin ala ikusten duzula baita ere nondik landu aldan hitza modu organikoago batean. Baina beti da hitzari egia bilatze horretan, beti da netzako erronkarik handiena. Eta askotan gorputzarekin konektatuago badago, nik uste dut impulsoiek egiazkoagoak direla, eta, bueno, beste batzutan, egun kulo hoietan, aldeguna egiten dugu. Zuzenean ikusten gaituztenen justu orain ikusiko dituzte estereo, zure lan kutxunenetako bat omen den honen irudiak, eta horrere argi ikusten da zure sortzaile puntu hori, ezta? 2009an sortu zenuen eta holtzara eraman, eta 2017an liburu bilakatu zen. Zergatik da hain berezia edo hain kutxuna lan hau? Zein da bertan lantzen den gaia? Eta gero, lehenengo hau, gero jarraituko eta galetzen. Vale. Bai. Bueno, lan hau netzako oso importanti izan zen, ze azkenian lehen aipatu dezuten bezala antzerkiolakin hasi nintzani, antzerkiola imaginarioarekin lanean, eta bertan, 10 bat urte egin nituela, taldea handia zan, oso 20 urteak, 20-30 oso urte intensoak dira, dan ematen ditugun urte horiek, ez? Eta talde hortan oso murgilduta, eta egia da momentu bat zela ja, banuela apur bat, olako barruko nire ahots hori aurkitzeko moduaz, askotan igual taldean lan egin eta nortzaren hori batzutan diluitu egiten da, batzutan horrek hori ez da erresa izaten, eta ni momentu hortan beharra nuen nire ahotsa apur bat entzutekoa gehiago. Eta nik markatzekoa nire lan erritmoa, eta apur bat, nik hartzea nire timoia, ez? Eta egia da, karreran hasi nintzanean aspaldi ikusi nituela irudi batzuk zirela Claude Cahun artistarenak, lantzen zutela nahiko oso irudi androginoak ziren, da hor zehozek resonatu zuen nigan, ez? Eta gero gai bakarkako lan hontan lan egiteko gogoa hasi zitzaidanean gutxi gora bera, behar handia sentitu nun apur bat, nor naiz horri galderak eginez, berze erantzun ateatzen zian. Eta, zalantzari gabe emakume izatearen ezaugarria gertzen zitzaidan, nor da miren, non sentitzen dituen nik nire limiteak, generoaren limiteak ere bazuten asko nigan resonantzia handia, emakume izate horretan edo emakume aktore izate horretan ere askotan ze pertsoneietara mugatuta egon altzaren, ze espero dan zugandik, eta behar nuen momentu hortan zehozer egitea apur bat punkia zana baino netzako, nik apur bat apurtu nire mugak eta gogo asko nuen baitaren maskulinoagoa zan personaje batetan murgiltzea, hori da nire personaje favoritoetako bat, Ralph deitzen jogu guk, eta esperientzia ederra izan zen hori abitatzia, eta oendikan tarteka egiten dugu, eta izan zen, oso betegarrian, eretzat, estero ikia zan zuzeneko kontzertu bat ikia bezala, parranda eder bat ikia bezala zan, habitatzia material bat, nik nire buruari oparitzen niona, eta hausnarketa batzuk behar nituenak egin momentu horretan, eta gero plazer bat izan zana gero hori partekatzea ere bai, ez? Zegoan izan zan emanzipazio bide baten hasiera polita. Eta gero liburu izatera pasa zan, 2017an prozesu hori, nola izan zan? Zetik uste dut proposamena iretsi gian Oiergianen eskutik edo? Hori da, Oiergianek deitu zian zeren proposamen bezala eta bere proposamen bezala, ze horrere aposto handia egiten ari ziren, naiz eta estereo ez izan tekstu handia duen lan bat, performance moduko lan bada gehiago, baina baita ere apur bat lan prozesuak bisibilizatze aldera. Eta hor azkenean Oierri izan nuen editore lanetan, eta beste sorkuntza prozesu batean sartu ginean, liburu bat sortu estereorena, baina
nahi dudan egin dezaket, nahi duguna kontatu dezakegu, taldean nondik abiatu zen, eta bueno, izan zen oso lan ederra. Eta Oiarrekin batera hor frontoi rebote horretan, eta nik uste dut hor oso lan polita egiten dutela sortzaile desberdinekin, ez? Arrezkeroia deiabuk egin zuen oso liburu polita eta baten batek ere bai, ez gogoratzen, eta gerora ere Erika Oleizolak egin du, egon dira, ez? Eta orduan oso eremu edo espazio interesgarria da, liburu hauena. Uste dut zure txikitako ametxetako bat abeslari izatea zela, eta bueno, lortu zenuen Sagarroi taldean aritu zinen, ez? Hori ere hor badaukazu. Eta bueno, zinemaldiko galan ere ikusi zaitu azken urte hontan, kriston indarrakin gainea hor. Eta hau ere uste dut esan duzula noizbait, fikzioaren bidez norberaren ametxak gauzatu daitezkela. Zure ametxa agian abestia zen, baina badago beste ametxen bat izan duzuna eta fikzioak aukera eman dizuna hori bizitzeko? Hombre, nire ametxetako bat izan zen maitasunaren itxiera egitea hori, bai, adibidez, oso modu konkretoan, Baina egia da, begira, zuk esan duzun esaldi hortan egin izan pentsatzen momentu hauetan, fikzioaren bitartez amets asko errealitate bihurtu aldirela, hori, begira, helduko nioke gaur egun esaldi horri, azkenean fikzioarekin lan egiteak eraman nahuelako hainbat bizitzera kriston opariak izan direnak eta ikasketa oso potenteak. Igual batzuk izan dire oso gozoak eta besteak ez hain gozoak. Baina egia da fikzioan lan egiteak, desde luego eramaten zaituela bizi esperientzia oso potente eta ederretara eta ikasketa oso sakonetara. Eta dela fikzioa bihurtzen dela ispilu bat norberarentzako, osea, ez zain nola esplikatu, tartean tarteko tokatzen zaizkizun pertsonaiek erakusten dizkizutela zure buruaren gandik hainbat gauza, eta dela apasionantea hori ere bai. Osea, hortikan helduko nioke gaur egun gehiago fikzioarekin daukadan harreman horri, ez? Interesantia, Bai. Eta nola bizi izan zen, aipatu denik zinemaldiko gala hori, gainera eneko bera ere hortxe zurekin, ez? Behin baino gehiagotan lan egin duzue, hortxe ere aritu zineten, abesten sartu zinen hor, ez? Gero holtzara igo, eta gero indar guzti hori atera. Polita izan zen, zuretzat ere? Oso polita izan zen. Hor, nervioak jota baitare, eskerrak oso ondatea zen, da gaina gozatu nun, azkenean izan zen, bueno, rock and roll bat abestu behar dugu, venga, rock and roll bat abestu behar dugu, gustoa, eta gozatu ederra hartu nun, orduan, bai, maravilloso izan zen, oso ondo pasanun, batez ere hori, oso ondo pasanulako, ederra izan zen hori. Bai, eta ez da erreixa izaten olako galetan askotan ondo pasatzia, ez? Hori, ez da erreixa izaten oiana, eta lortu nun, orduan izan zen kriston triunfada bat nire buruan zako, kriston gozada hartu dut, bai, ze ondo, mire, venga. Aipatu dugu telebista, antzerkia, zinema, eta elkarrezketaren batean esan duzu, telebistak baino lasaitasun handiago ematen dizula antzerkiak edo holtzak. Agian, uste dut ikuslea hurbil sentitze horrek. Horrela da? Hori zer barkatu, justo konexia jo nintzen galdera? Aipatu dut hori, lan ezberdinak egin dituzula, telebistan, antzerkian, zineman, eta entzun dizut noizbait esan duzula, telebistak edo zinemak berak ere, antzerkiak beraien aldean lasaitasun handiagoa ematen dizula, telebistak edo zinemak baino. Hurbilago sentitzen duzulako ikuslea. Bai, hori ere aldatuko nuke gaur egun. Begira. Bai? Bai. A ber, egila da, ni antzerkitik natorren pertsona dela, eta antzerkian naun pertsona nazela, eta aktoria, baina zuzenekoak badu zerbait naiz eta oso etxe sentitzen dudan, oso potentea dela zuzeneko hori, eta urduritasuna manejatu behar den material badala, azkenean oso potentea da salto hori. Eta zinemak eta telebistak babesten zaitu gehiago zentzu hortan, azkenean, evidentea da, ez? Tomak errepikatu itzakezu, ez da horren beste zuzenekoaren salto hori, baina, era berean egia da, era berean arrotzagoa egiten zaidan elementu badala. Osea, urtekin aurrera joan ala, ezagunagoa egiten zaidana, baina antzerkia gehiago da etxea, era berean sentitzen dut zuzenekoaren erronka jebiagoa dela, eta bestea igual arrotzagoa da, baina babestuagoa gaude, ezagolako igual ikuslea horren potente, ez?
Bai, kuriosia, nik askotan pentsatu izan dut, ez? Oholtzan, ateratzeko aurreko segundu hoietan zenbatetan zure buruari galdetu, baina zergatik berriz hemen jarri urduritasun hau pasatzeak merezi ote du. Bai, ez? Badu zerbait. Emateu baietz. Bestela egin horreondo, egia da. Bai. Aipatu dugu zure sortzaile lan hori, gaitasuna, Kamikaz kolektiboaren kidetako bat zara, hemen aritu gara bai Amankaiekin eta baita Erikarekin ere, eta badakigu zertan hor, zabiltzatela Iraia Eliasekin ere, ez dakizu ere azken proiektu honetan bazauden? Datorren ikasturtera begira, ez? Argia ikusiko omen duen zerbait duzu eskutartean. Hori da. Bueno, kontua da, egia da ni azken urte hauetan azkenen Bizkaia aldera etorri naiz bizitzera, eta egia da, banabilera Arriagarekin da horrela proiektu desberdinetan, orduan dana ezin da. Orduan iritsiko dira garaiak, ez? Eta, bueno, beraiek egia da, Kamikazekin oso urte ederra dator, ze bai diru laguntza bat eman digute laburmetrai bat egiteko, eta baita antzeslan bat egiteko. Orduan, ni momentu hauetan ez nago proiektu hauetan, ze daukat energia beste leku batean jarrita, baina, bueno, era berean banago, ze azkenean lagunak eta familia gara, eta, bueno, agian modu batean ala bestean aurkituko dugu modua bertan egotekoa, baina, bueno, bestela neskak dabiltza egiten lan bat zoragarria, eta oso konten gaude kolektibo bezala, super konten. Bai. Esan dugu zuretzat sortze hori etxea dela, sukaldea, zer eramaten du Miren idaztera edo sortzera? Zer bultzatzen zaitu hortara? Nik uste sorkuntza dela zerbait gizakiok barruan daramaguna oso propioa dan zerbait dela uste dut. Eta naiz eta, gero bakoitzak bere bideak dauzka ez, baina askotan sinetxi arazten gaituzte igual, ez ni eske sorkuntzarekin edo, nik ez ondo marrazten edo, nik uste dut pena badela, denak daukagula izugarrizko gaitasuna, bertan, eske, hain mundu ederra da sorkuntza, zentzu batean, zure gauzak espresatzekoa, imaginario aktibatzeko aurrena beratxa da, eta horrena nitza, eta horren norberarena da. Nik uste dut, pena badala norbaitek pentsatzen duenean berarekin ez doan zerbait dela, ez? Orduan nik oso propio sentitzen duan zerbait da. Gogoratzen ez gainera, egin genula hitzaren eskola egintzane Azpeitian duela urtebete, edo urte eta pikuia, eta irakasle desberdinak geunden, eta nik adibidez sorkuntza tailer bat eskaini nuen eta gozatu nun horrelako provokazio desberdinak eginez ikaslei, murgiltzeko beraien iruditegian, beraien hitzetan, beraien emozioiek nola isladatu, edo taulan, edo irudi batean, edo ustot horren apasionantea dela bide hori, ez dakit, ez que oso, ustot norberaren oso zerbait dela, berezkoa daukagun zerbait, eta nik horrela sentitzen dut, eta apasionantea iruditzen, gaina oso ederra. Justu gaur hitzein dugu, ez? Tailer batzuen inguruan, marrazketa tailerra eta aipatzen zuen, ez? Ez da ondo marraztu behar, ez? Horretarako. Josu Urrutia esaten zion, ez? Barruare erreparatzeko behar hori. Bai. Egia da, asko epaitzen dugula gure burua gehiegi oraindik ere, ez? Eta hor daukagula lan handia, lehen aipatzen gerun arreta hori ere beste leku batean jartzekoa. Bai. Baina, eske sorkuntzarekin norbera daukagu, da altxor erraldoi bat. Bueno, altxorrei erraldoia maitasunaren itxiera, ez da? Aipatu dugu lehen agendan, Durangon izango zaretela asteburun. Ni egia esan desiatzen hau ikusteko, Donosti ere, bueno, Donosti, markatu ni Donostiarra naiz, eta antxe, edo zein lekuta jungo naiz, baina baduzue, ez? Bai, baina udazkenea jungo gara, bai. Bai, jazta, fitxatua, ez? Tolosara ere udazkena etorriko zarete? Tolosatik ere pasako da zio. Tolosan egingo dugu amedi deialdia, hartzen duten lana. Bai, mesede. Nik, esperantza dauketalare, esperantza osoa, udazkenerako ez dugula jabili beharko norbera gure herrian kultura konsumitu behar horretan, ez? Bueno, akaso maiatzaren behatzirik aurrera ez du horrela ibili beharko. Hori da. Naiz da, baten bat aserratu da bien, baina, tira, dena ez du, esango. Aserratu da bila. Ba, agurtu egingo dugu, Miren. Miren, placer bat izan da, zurekin izketalitxo hau izatea, eta placer bat izango da, aukera dugunean ere, antzeslan hau Enekorekin batera ikustea. Noski baiet. Zalantzarik gabe. Eskerrik asko, Ba, eskerrik asko zuri, Miren, eta guk saioaren azken txanpauntan, arratsaldeko 6ak hor bueltan dauzkagula, Bob Segerrekin agurtuko dugu saioa, Night Moves honekin, gaurko egunez jaio zela baliatuta, bueno, edozein aitzaki dona Bob Seger entzuteko, baina tira, Michiganeko musikariaren kantu honekin agurtuko dugu gaurko saioa.
Oiana datorren ostegunera arte. Hoxe, hemen izango gea. Zugu Juri bihar arte. Bihar arte. Ez da larumata gaur. Egunero, hemen. Ize gauza, ez ondo, Ai, ze gaizki. Miren Gaztañaga, zuri ere mila esker. Besarka dondi bat, eta laizter arte, arrakasta guztia. Eskerrik asko, besarka dondia. Izan ondo, aio. Trying to lose an awkward teenage blues, working on a night moves. And it was summertime. Sweet summertime, summertime. Felt the lightning, yeah. Waited on the thunder, waited on the thunder. I woke last night to the sound of thunder. How far off I sat and wondered. Started humming a song from 1962. Ain't it funny how the night moves when you just don't seem to have as much to lose. Strange how the night moves with autumn closing in. Night moves. Night moves. Yeah. I sure remember the night moves. And it's funny how you remember. Funny how you remember. Keep calm and bigarren kafea.